Kaixo, ze moduz? Hola, ¿qué tal? ¿Quieres aprender a hablar euskera de una forma simple y divertida? Te dejo esta videolección para que puedas avanzar paso a paso. Basque Lingua busca ayudarte para que hables euskera como un hablante nativo. Espero que te sirva y que te guste. ¿Empezamos? Adelante. Aurrera. Ikasgai honetan zera barneratuko duzu. En esta lección vas a asimilar lo siguiente: a pedir para comer y para beber, a decir para quién es algo, a preguntar y decir de quién es algo, y más cosas. Aurrera. Ikasi edo gogoratu. Aprende o recuerda. Ikasi edo gogoratu. Salda dago. Salda dago. O también podemos decir salda badago. Salda badago. Salda dago. Salda dago. Salda badago. Hay caldo. SR, SR, no fumar, SR. Non daude komunak, non daude komunak, ¿dónde están los servicios? Non daude komunak, errepikatu, non daude komunak, han eskuinetara, allí a la derecha, han eskuinetara, hor ezkerretara, ahí a la izquierda, hor ezkerretara. Errepikatu, salda dago, salda dago, salda badago, salda badago. SR, SR. Non daude komunak, han eskuinetara, hor ezkerretara, Osondo, aurrera. Egunon, Andrea, egunon, Andrea. Baita zuri ere. Errepikatu nirekin. Repite conmigo. Errepikatu nirekin. Egunon, Andrea. Baita zuri ere. Osondo. Zer izango da? Bi tortilla pintxo. Perretxiko errazio bat eta gazta errazio bat. Bi tortilla pintxo, perretxiko errazio bat eta gazta errazio bat. Errepikatu nirekin. Zer izango da? Bi tortilla pintxo, perretxiko errazio bat eta gazta errazio bat. Osondo, aurrera. Osondo. Jateko bi tortilla pintxo, perretxiko errazio bat eta gazta errazio bat. Errepikatu nirekin, jateko bi tortilla pintxo, perretxiko errazio bat eta gazta errazio bat. Berriro, otra vez, berriro. Osondo. Jateko bi tortilla pintxo, perretxiko errazio bat eta gazta errazio bat. Jateko bi tortilla pintxo, perretxiko errazio bat eta gazta errazio bat. Osondo, aurrera. Eta edateko, edan beber, edateko para beber. Ohartxo bat, una nota, jateko, jan, comer, jateko para comer. Edateko, edan, edateko. Eta edateko, y para beber, eta edateko, errepikatu, eta edateko, bi botilla ur eta bi kafe, edateko bi botilla ur eta bi kafe, bi botilla ur, 2 botellas de agua, ura, botella, o sea, agua, barkatu, ura, bi botilla ur, 2 botellas de agua. Botilla bat ur, una botella de agua. Botilla bat ur. Bi botilla ur. Hiru botilla ur. 3 botellas de agua. Errepikatu. Eta edateko. Edateko bi botilla ur eta bi kafe. Edateko bi botilla ur eta bi kafe. Osondo, aurrera. Bi kafe huts. Huts significa, por una parte, significa vacío, por otra parte, pues algunas veces
significa lo que en castellano se dice pues solo. Entonces con el café se utiliza café huts, café hutsa, café solo. Bi café huts, barkatu café huts bat eta kafesne bat. Barkatu café huts bat eta kafesne bat. Kafesne, kafea eta esnea. Esne, letxe, kafesne. Errepikatu mesedez, bi café huts, barkatu kafe huts bat eta kafesne bat. Osondo, aurrera. Besterik, ez horixe da dena. Errepikatu, besterik, ez horixe da dena. Osondo, aurrera. Osondo, mailan jango duzue? Bai, mailan jango dugu. Errepikatu, osondo, mailan jango duzue? Bai, mailan jango dugu. Aurrera. Laster ekarriko ditut. Eskerrik asko. Errepikatu nirekin. Laster ekarriko ditut. Eskerrik asko. Aurrera. 5 minutu beranduago, 5 minutos más tarde, 5 minutos, 5 minutu, berandu es tarde, beranduago, más tarde, beranduago. Hemen dituzue. Edateko 2 botila ur, kafe hutsa eta kafesnea. Errepikatu, hemen dituzue. Edateko 2 botila ur, kafe hutsa eta kafesnea. Eta jateko 2 tortilla pintxo, gazta errazio bat, eta perretxiko errazio bat. Errepikatu nirekin, eta jateko 2 tortilla pintxo, gazta errazio bat, eta perretxiko errazio bat. Osondo, aurrera. Bi hauek, zuentzat neskamutilak. Errepikatu nirekin, 2 hauek zuentzat neskamutilak. Osondo, zuentzat, para vosotros. Aurrera. Bai, guretzat patata tortilla. Para nosotros. Guretzat patata tortilla. Errepikatu nirekin, bai, guretzat patata tortilla. Osondo, aurrera. Hau, zuretzat da laztana. Zuretzat, para ti. Hau, zuretzat da. Esto es para ti. Laztana, cariño. Hau, zuretzat da laztana. Bai, perretxikoak niretzat dira. Las zetas son para mí. Niretzat. Para mí, zuretzat, para ti, guretzat, para nosotros, zuentzat, para vosotros. Niretzat, zuretzat, guretzat, zuentzat. Errepikatu nirekin, hau zuretzat da laztana. Bai, perretxikoak niretzat dira. Aurrera. Eta beste hau niretzat. Beste hau, este otro, o esto otro, eta beste hau niretzat.
errepikatu, eta beste hau niretzat. Bai, gazta zuretzat da. Bai, gazta zuretzat da. Errepikatu nirekin, eta beste hau niretzat. Eta beste hau niretzat. Bai, gazta zuretzat da. Bai, gazta zuretzat da. Oso ondo, aurrera. Honegin, honegin. Eskerrik asko, eskerrik asko. Errepikatu, honegin, honegin. Eskerrik asko, eskerrik asko. Oso ondo, aurrera. Kaixo familia, kaixo familia. Kaixo Iñaki, aspaldiko. Kaixo Iñaki, aspaldiko. Errepikatu nirekin. Kaixo familia, kaixo familia. Kaixo Iñaki, aspaldiko. Kaixo Iñaki, aspaldiko. Aurrera. Jan duzue? Jan duzue? Bai, pixka bat jan dugu. Bai, pixka bat jan dugu. Errepikatu nirekin. Jan duzue? Jan duzue? Bai, pixka bat jan dugu. Bai, pixka bat jan dugu. Pintxoak onak dira? Pintxoak onak dira? Tortilla pintxoak bai. Tortilla pintxoak bai. Pintxoak onak dira? Pintxoak onak dira? Tortilla pintxoak bai. Tortilla pintxoak bai. Aitor, zein pintxo jan duzuzuk? Aitor, zein pintxo jan duzuzuk? Errepikatu, Aitor, zein pintxo jan duzuzuk? Tortilla pintxoa jan dut. Tortilla pintxoa jan dut. Errepikatu, tortilla pintxoa jan dut. Oso ondo, berriro. Otra vez, berriro. Aitor, zein pintxo jan duzuzuk? Aitor, zein pintxo jan duzuzuk? Tortilla pintxoa jan dut. Tortilla pintxoa jan dut. Oso ondo, aurrera. Irati eta zuk? Irati eta zuk? Nik ere bai. Nik ere bai. Errepikatu. Irati eta zuk? Irati eta zuk? Nik ere bai. Nik ere bai. Azken aldiz, por última vez, azken aldiz, irati eta zuk? Irati eta zuk? Nik ere bai. Nik ere bai. Aurrera. Tira, ba nik ere tortilla pintxoa jango dut. Tira, ba nik ere tortilla pintxoa jango dut. Gero arte. Gero arte. Gero arte. Gero arte. Errepikatu. Tira, ba nik ere tortilla pintxoa jango dut. Tira, ba nik ere tortilla pintxoa jango dut. Gero arte. Gero arte. Gero arte. Gero arte. Oso ondo. Pilota hau Aitorrena da. Pilota hau Aitorrena da. Norena? Norena da pilota hau? Norena Aitorrena. Norena Aitorrena. Norena da? Aitorrena da. Aitorrena da. Norena da pilota hau? Aitorrena da pilota hau. Norena da pilota hau? Aitorrena da pilota hau. Errepikatu nirekin, pilota hau Aitorrena da. Pilota hau Aitorrena da. Norena da pilota hau? Norena da pilota hau? Aitorrena da. Aitorrena da. Oso ondo, aurrera. Noren, ¿de quién? Noren o Norena con el artículo. Norena. Noren. Josuren. Josu. Josuren. Maite. Maiteren. Jokin. Jokinen. Jon. Jonen. Miren. Mirenen. Ni. Nire. Nire. Nire etxea. Mi casa. Nire etxea. Zure. Zure etxea. Zure etxea. Tu casa. O tu casa o su casa de usted. Umearen. Del niño o de la niña. Umearen.
Umeen, de los niños o de las niñas. Umeen. Baloi hau Josurena da. Baloi hau Josurena da. Norena da baloi hau? Norena da baloi hau? Josurena. Josurena da. Josurena da. Josurena da baloi hau. Josurena da baloi hau. Errepikatu nirekin. Baloi hau Josurena da. Baloi hau Josurena da. Norena da baloi hau? Norena da baloi hau? Josurena. Josurena. Josurena da. Josurena da. Josurena da baloi hau? Josurena da baloi hau? Baloi hau Josurena da. Baloi hau Josurena da. Oso ondo, aurrera. Josuren baloia gogorra da. Josuren baloia gogorra da. Nolakoa, como, nolakoa da. ¿Cómo es? Nolakoa da Josuren baloia. Nolakoa da Josuren baloia. Gogorra, gogorra, gogorra da. Gogorra da. Gogorra da Josuren baloia. Gogorra da Josuren baloia. Josuren baloia gogorra da. Josuren baloia gogorra da. Errepikatu nirekin. Josuren baloia gogorra da. Josuren baloia gogorra da. Nolakoa da Josuren baloia? Nolakoa da Josuren baloia? Gogorra, gogorra, gogorra da. Gogorra da. Gogorra da Josuren baloia. Gogorra da Josuren baloia. Josuren baloia gogorra da. Josuren baloia gogorra da. Oso ondo. Hiztegi hau Mirenena da. Hiztegi hau Mirenena da. Norena da hiztegi hau? Norena da hiztegi hau? Mirenena. Mirenena. Mirenena da. Mirenena da. Mirenena da hiztegi hau? Mirenena da hiztegi hau? Hiztegi hau Mirenena da. Hiztegi hau Mirenena da. Berriro, otra vez, berriro nirekin. Hiztegi hau Mirenena da. Hiztegi hau Mirenena da. Norena da hiztegi hau? Norena da hiztegi hau? Mirenena. Mirenena. Mirenena da. Mirenena da. Mirenena da hiztegi hau? Mirenena da hiztegi hau? Hiztegi hau Mirenena da. Hiztegi hau Mirenena da. Oso ondo, aurrera. Jostailu hauek umearenak dira. Jostailu hauek umearenak dira. Del niño, umearenak dira. Umeenak dira. Umeenak dira. Son de los niños. Umeenak dira. Ez umearenak dira. Ez umearenak dira. Errepikatu nirekin. Jostailu hauek umearenak dira. Jostailu hauek umearenak dira. Umeenak dira. Umeenak dira. Ez umearenak dira. Ez umearenak dira. Oso ondo, jostailuak eta umea. Aurrera. Norena da baloia? Norena da baloia? Josurena. Josurena. Josurena da. Josurena da. Josurena da baloia. Josurena da baloia. Baloia Josurena da. Baloia Josurena da. Oso ondo, berriro. Norena da hiztegia? Norena da hiztegia? Mirenena. Mirenena. Mirenena da. Mirenena da. Mirenena da hiztegia. Mirenena da hiztegia. Hiztegia Mirenena da. Hiztegia Mirenena da. Norenak dira jostailuak? Norenak dira jostailuak? Umearenak. Umearenak. Umearenak dira. Umearenak dira. Umearenak dira jostailuak. Umearenak dira jostailuak. Jostailuak umearenak dira. Jostailuak umearenak dira.
Oso ondo, aurrera. Ikasgai honetan, zera barneratu duzu. En esta lección has asimilado lo siguiente: a pedir para comer y para beber, a decir para quién es algo y a preguntar y decir de quién es algo y algunas otras cosas. Ya hemos llegado al final de la lección. ¿Te ha gustado? Espero que sí. Si es así, suscríbete al canal de Basque Lingua para no perderte el próximo vídeo y seguir aprendiendo. Eskerrik asko, gracias, eta ondo izan, que te vaya bien. Laster arte.